maitzuler, zer moduz hauzie, beste jabate bat, otsailean gau. Bueno, ezagutzen ez tozu erentzatean enaz, igual ule barri honegaz ez duzu ezagutzen, Niri kostegata zen bi aste barriro nire buru ezagututea, espiluen. Bueno, nire uleko gaiek, aparte, benetan honek ez dagoela ardure gaurko gaiegaz, otsailean gauz, eta otsailean zer ospatzen dire, inauteriek, orduen, bai ala bai, inberdonik, berba, inauterieri buruz. Barriro be, eskerrik asko, ez toztezu eskerrik, emon behar, gaurkoan ere bai, lagunduko txuet, mozorrik ona aukeratzen. Orduen, hasi honaz, kontrako argudiokaz, zelan ez mozorrotu. Igual berez, irutu gehatxu, ez dauela lehenengo postuen, baina niri iruditzen jata lehenengo postuen egoteko auzi bat. Mesedez, beste urte batez. Ez aitez, joan, animaliz mozorrotute. Ez egaitik, entxeinaroan, erdiaroan igual, norbaiti, okurdu jakon, jentea mozorrotutea, pijama moduko estilo batxukaz, eta jenteak urtero egiten da urtero biziklatu. Mesedez, animali pijama gehiagorik ez. Eskerrik asko. Kontutan hartzeko bigarren gauza. Ni enaz oso inteligentea, bai? Baina nik badakit zela joan jente asko dago leku batera. Zeran, altzera etorri. Jentez gainezke egongo den leku batera, orain antxite. Edo, orain antxite. Edo, orain antxite. Oso polita izango da, zure etxea. Mesedez, egin dezagun ongizate komunaren alde. Gu txarto eta zu txarto, mesedez. Ez. Hirugarren kontu bat. Inoren lotxa eragiten ez daben mozorroak erabili. Mesedez. Ez dinot, zugaitik. Ez. Beste hongaitik. Ongizate komuna, berriro ongizate komuna. Jaietan, basoaz, zue lagunekaz, eta agertuten zara, holan mozorrotute, edo holan, hausnartzeko unea. Eta azkenengo kontu bat, kontutan hartzekoak kontrako aldean. Talde mozorroakaz kontuz. Oso ondo dauz, bai, oso polito geritzen dire, bai, oso elegante, bai, baina, imagineu, zu, inusente, okurre duten jatxule, zure bost laguneko taldeagaz, partxizez, mozorrotute joatea. Bata dago, bestea tablero, bestea gorrie, bestea urdine, bestea berdea eta bestea horie. Balean, ez dire bost, dire 6. Bale. Claro, imagino zu, pieza horie, bakarrik geldituten zarela. Zeta zoaz. Zein da zure mozorroa? Plátano Canarias? Badin uste zutadua zarela, bueno, pues dado. Edo tableroa zarela, tablero, baina. Pieza horie eta berdea galuten badirez? Eta gorrile? Orduen, tope behar da gai bat, kolektiboki oso ondo gelitzen dela, baina gero individualki bebai, inolako arazorik ez dagoen emoten. Honek izan dire kontrako 3 kontu. Oin ikusiko dugu zelan bai. Joan, bakarik okurri eta bat, uste dutelako bertan sartzen dira benetan esan buru dutezen gauza guztiek. Originalak izen. Hane, zer da hori, zer da izan originala, ez da gertzen iztegien. Bueno, baniko oso ondo bez ez dakit zer dan originala izatea, baina badakit zer dan originala ez izatea. Eta hori frogatuteko gorgoezean ibilinaz ni papel baten apuntetan zer dan originala ez izatea. Hemen ekarri hondik lista bat zelan originala ez izateko. Orduen, oin esango dute zen mozorroak mesedez zelan esan. Ja, ez dut esango, saiestu, ja, igual, zuzenain ja... armairutxu baten gorde, kandau bat ipini eta armarioko fondora eroan. Mozorroak dire. Pailazoa, pirata, elegante, abamataitite, rockero punky, hippie, monja, obrero, ume, Mario Bros, boxalari, animadora, La Casa de Papelekoak, pues ez dakit noiz amaitu zan seria, eta ondino jenteak jarraitzen dau La Casa de Papeles mozorrotuten, militar edo erromatar.
Eske, paria. Bueno, baitxulers, hau izen da dana. Espero dut kasu handirik ez eitea, zeniena sinor. Bapes esateko, Juan, gurdo zuen moduen, baina importantena, ondo, paseu eta disfrute urrengoian, hemen.